enplegua sortzea da lehentasunezkoa. Bestalde, lanaren banaketa bultzatuko dugu. 20 eta 15 orduko lanaldia alegia. Eta pobreziaren mailaren gainetik egongo den 1.000 eta 75 euroko gutxienezko soldata ezarriko dugu. Era berean, eta kohesio sozialean aurrera egiteko, soldata altuenen eta txikienen arteko diferentzia murriztuko dugu legez. Hau da, proportzioa inoiz ez da izango 1:12 proportzioa baino handiagoa. Hortik etorriko den diruarekin helburu hauek lortu nahi ditugu. Batetik, sistema publikoa indartu. Bestetik, zerbitzu sozialetarako enplegua sortu. Ikerketa eta ikerkuntza bultzatu. Eta ehun produktiboan eta eskualdeen garapenean inbertitu. Esaten dudan moduan, diru publiko hori fiskalitate progresibotik aterako dugu eta bidegarritasun sozialik ez duten azpiegituren moratoriatik. Hauek dira Euskal Herria Bilduk hartzen dituen konpromisoak eta berriz ere gure zoriona, gure babesa, gure laguntza inolako zalantzari gabe Laminaciones Arregiko langilei eta antzeko egoera dauden langile guztiei.